Meki ospatzen dugu ja Paskoa amaitzea ardoa, eta danok gauz deituta jaunaren barri ona zabaltzai izateko. Eta dinoskune evangelizioa berben doaia hortu ebela distipuluak, naiz eta Galilearrak izan naiz eta txartu ikusiak, jangoikoaren ekintza haiengan joan zan. Eta haiei dagokie hau bizitzea, hau egitea, eta ez beste inori. Eta horrezegatik jangoikoaren doea geurera etorri da. Eta jangoikoaren doea bizitzeko eta ondo bizitzeko gainera, ezin dugu pentseu Elizatik at egin aldo gure, ez? Elizan berton egin behar dugu. Eliztarrok garianok ez pentsau behar dugu. Jangoikoaren doea geurera etorten dela Elizan gagozelako, ez? Gure duintasuna gaitik ez? Elizan barruan gagozelako. Eta hau da geuri dagokigune eta geu bizi behar dugune. Eta horrezegatik be evangelioan esaten duzkune. Gure barri ona, jangoikoaren barri ona etorten dara. Zoaze mundu osora. Eta egizue distipuluak. Baina hemen abadiontzat mezu importantea behagertzen da. Geuk egin aldogun gauza bakarra da liturgia eta sakramentuak. Eta gauza horrentan saiatu behar gara, egiten da, Jesus ikustea, ez? Geure burua erakustea, ez? Jesus ikustea, Jesusen ekintzak direla erakustea. Beste gauza guztietan enor egon alda egiten. Baina guri dagokiuna da Jesus ikustea eta dastatzea. Eta horretarako, eta oso importantea da, bai herritarrontzat, bai abadionok etxun behar dugune. Gure bizitza sakramentuan eta liturgian kokatuta, edo handik hasi behar dela egoten. Bestela ez dago beste modurik. Elizaren barruan eta sakramentu eta liturgiaren eskutik. Jainko, gaur ospatzen dugu misteriaren bidez, herrietan hasino guztietan santutzen dozu zure Eliza osoa. Izure egizuz Espiritu Santoren doaiak mundu zabalera, eta barritu egizuz orain fedunen bihotzean evangelioara iragarten hasi ziranien, errukiz egin zenduan zen mirariak. Elizaren eguna da, jaunak bere espiritua bialtzen du bere Elizia. Jangoikoan Eliza, ez geurie, santifikatetxeko gura zino guztietara eroatera deituak gaoz. Bere doeak Elizara izurtzen dituela dinoan. Esan edo danok jasoten ditugula doe guztiek. Neurri desberdinetan, beti dago bat nabarmentzen dana. Gure bihotzetan ezagutzeko gai izan behar dugu, lehen predikoen evangelioen mirariak be gure gain gerra daitezen. Hau da gure deia, hau da giuk bizi behar dugune, gure bihotza iregite barrira, bere barriona, otzera be, barritzeko eta eguneratzeko. Jauna Espiritu Santoak egertu digula, argiago sakrifizionen misterioa, zure semeak agindu eman lez, eta eroan gaizala bihotzonez, arek agertutako egia bete-betean ezagutzera. Eukaristia bizigarria honetan, jangoikoaren semearen misterio modu berezian, Espiritu Isuria jaunari eskatzera garamatza. Jangoikoa Eukaristia modu berezita eta errelian presente egiten dela, jobetu gaitzan. Sakrifizio berbak zerbait sagradu egitea dela gogoratzen duzku. Eukaristiaren sagradatasuna ezin da inoiz ahaztu izan. Ezagutzea osora deituak gaoz. Jangoikoak bere Elizian bidez ematen deuskune. Jangoikoaren semea dei dezakegun Eliza jangoikoagazko komuninoan da beti. Ez dago beste modurik Elizaren barruan baino. Historia bere bete-betera eroan nahirik, Espiritu Santoa bialdu zenduan gaurko egunez zure semearekin, behalkarturik zure seme alaba ordeko egitekoana. Espiritu hori izan eban Elizak bere harima sortzegunetik, berak eroan zituen herri guztiak jainko ezagutzera. Berak alkartu ere fede beraren autormenean, hizkuntza ezberdinetan banatutakoak.
mendekoste prefazio honek, mendekoste misterioari buruz egiten dago berba. Pasko misterioaren osotasuna Espiritu Santoen efusioagaz gertatzen dela. Eliza bakarrik ematen dauana, eta Kristok partaide egiten gaituen bateo hartzea gaitik. Beste jarduera guztiak onak edo izan lehi oso onak be, baina ez gaituela Kristoren partaide egiten. Lehenengo sakramentuetan, eta gero, beste goza bat egingo dugu. Bestela, sakramentu barik, ez gara Kristoren partaideak. Gaur aitatzen dan espiritua, orain dela 2000 urte honetan, Elizari lagundu deutzan espiritua da. Jangoikoa ezagutzeko eta gizateria osoari ezagutarazteko aukera emoten duzkune. Zoaze mundu osora eta egin ikasle. Alperrekoena dan aldetik munduaren begietara, Kristoren barri ematen dugu, sakramentuen eta bere berbaren bidez. Gainerakoa, ura ezagutu izanaren ondorioa da. Batasuna bilatzen da, eta kristinoen batasunez hainbeste berba egiten da. Non askotan katolikoen batasuna hasten dugu, hain beharrezkoa eta hainbesteak hain gitzi baloratzen dabena. Non eleizatik kanpo eto barruan batasuna bilatzen daben eskandalo, eta batasunaren ezaren leku diran. Izan gaitezen batasuneko mesulariak gure eguneroko bizitzan eleizakoa, gero mundura eroan ahal izateko. Ematen deutsazuz eleizari, jauna zeruko doaiak, zain debizu beragan zuek emondako grazia indarbaritu da egizala. Oan beti Espiritu Santuak berak guri emondako doaiak, eta hartu dugun janari santua eroan gaizala salva Señoren betera. Amaitzen dugu Paskoa otoitzonegaz, eleizagiza zeruko ontasunean atarian jartzen gaituena. Baina aldi berean, gogoratzen duzku jaso ditugun doeak gorde behar ditugula. Horren gordeiu zainak gara mantendu egin behar ditugu kaionera iritsi ahal izateko. Espirituak munduko ezak guri indarrak izan behar dago. Eta kristino bizitzaren eukaristiak iturri eta kulpak gure salmamenerako elikagai bat izan behar dago. Joan eragin berri dagoena, mundura bere etorrera iragartera joan ahal izateko. Eukaristia Paskoa hasi zan bezala emaitzen da Kristoren alegioa bikotzagaz. Zeruko bidi erakusten duzkune eta Espiritu Santua defendatzaileak bidaltzen gaituena. Berak urakutsi duzkun bideari jarri diezaiogu.